sustrai, una zure puntuak. Aste burua usu, laburregia da. Joan zintezke kanpora edo parrandara, gozatzeko baitago askotan parada, gero astelenetan damutu oigara. Astelehena beti da egun gogorra. Igande gauez hartu baduzu mozkorra, kafeari aspirina eta zukreko eskorra, astea ongi asteko gauza derrigorra. Hau duzu sustrai, bi bertsu nahi duzun neurri eta doinuan osatzeko gaia. Telefonoa jota jo ari zauzu, ez duzu erantzuten. Lanean komertziala naiz, edo zer daukat salgai, egun osoa joaten zait, urrengo deiaren zai, lehen deia hartu oidut, bigarrena ere bai, baina etxera heltzean, ama naia zein unai, erantzun gabe mobila, alboan uzten dut ai, nik ere egon nahi baitut, bakarrik eta lasai, nik ere egon nahi baitut, bakarrik eta lasai. Deirik ez dut erantzuten, pi alare, ba egin beharko dute, pazientziaren jabe, gaur gauan neretzat hartu, dut dena nere alde, zoriona ta plazerra, daudelako debalde, telebistari so egin, dut nere baitan galde, nola biziko nintzake telefon